Miluzen. Zemat osagai eta denak onak. Oso ondo, zuere bai jazti? Ondo falduta, oso ondo. Ondo falduta. Oso gustora. Arin, ez gehiagi ere. Nik beti asko. Bai. Bada ez bada. Sasoia. Bai. Hori izango da. Esango nuke. Bai. Eurek, zelan datoz, sasoian, zalantza barik. Datozela gure superloiakean. Urtzi eta Iban, Ibai eta Ixone, Eider eta Jori. Gabon denoi. Bueno, mausgarren saioa urtzi Iban, errekordanak hausten nahi zarete Miluzen, ze moduz? Ondo, 3.065 euro. Dagoeneko. Eskuratuta, urtziban eta zelako erakustaldia, aurreko Miluzen beba, esatu baterako pailazo guztiak bere lekuan jarrita, hauaikakoa, bueno, asmatu zen duten, Iban urtzi ondo, ez da? Ondo. Ondo, paiazokeriak egiteko gogoz gaur be? Bai, beti. Finale iristeko gogoz? Bai. Xora gari! Ongietorri! Oso ondo birri. Ibai eta Ixone. Bueno, zuek, ondo, gero, aipamenak egiten jarraituko dugu. Ibai, Ixone, zuek oso ondo, bereziki, esan barra dugat, ondo, Miluzen oroar, baina dantzan eta, ze bikote aktiboa, ira orain ere, segurako, da? Miluzeko eskua jendea dantzan. Ixone, zuk esan zenuen etxetik ikusi eta... Ez que nik uste neman etxetan esaten iban, jendizako zozuedan. Egira, dagokionari, urti Iban, gabon zuei ere, hori da. Zozuegatik. Esan duzu, hemen jarri gara hau gaz eta piper pixka bat, ez da? Hortan ari zarete, eta gainera, bigarren saiora ere sailkatu gara, helburua lagun batek zuen pisuan puskatutako, hautsitako sofa hori berritzea, Bere pisu. Ibairen etxean, nola puskatu zuen? Jarri zen, eta utzi zen. Jarri zen eta utzi zen horrela. Etxeri eta Bai. puskatu egin zen, ez zuen orduan. Arrazoi indartsu barik. Goizeko ordu txikitan edo kolpe bat edo, ez. Mehan lere. Ale. Usu bat bainat. Usu bat, beste bat sofari, eta zuei zorte hon. Opa, bikote, animo! Eider eta Joritz, gure bikote berria Eider nondik, zatoztie? Hori jotik gatoz. Jo. Joritz eta oso lagunak. Bai, txiki-txikitatik. Txiki-txikitatik. Bai. Beti bila lagun eta bizitza dana batera. Eider za ikasten zabiltz? Bueno, gizarte integrazioa ikasi nuen, baina ja bukatu askat ikasketak. Herriko gaztelekuan zabiltz lanien. Hori da. Ondo, Goinkaleren fana? Oso fan. Benetan? Ez bertan bizita. Joritz, ze ikasitazu? Nik arreta sozio-sanitarioa eta gero aurrezkuntzako gradua. Eta, ze moduz orain lanien eta? Bilatzen, hortxe gabiltza. Ondo? Bai. Eta denporian esan duzu Eiderrek eta Joritzek, batera gatoz, Miluzera probatzera Bai. purtsuet. Noren ideia izan da, Joritz? Neria. Denbora libre gixago zuenarena, alegia. Bai, izan eke, bai. Ardura danoa zebrie orduen. Bai. Bikote ondo pasa, ondo etorri, hau pasuek. Pero ongi etorria izango da, jokoan jarriko dugun zakua, hau da, Ufa. hori. 32.000 euro hor jokoan! Eta zakuari txaloka entzuten ari zarete, Bilboko Urretxindorra ikastolako gure lagunak! Dirutza, gure zakuan eta finalera iristea helburu horretarako, basieratik, hasi behar, puntuak biltzen, bidea urtzi ban oinez egiten da. Lehenengo pausutik, hasten da, ondo. Arrastoak, zuentzat, arrasto gure lehenengo proba datorrelako. Lehenengo arrastoak dio, adi, Euskal Herrian asko daude. Mendiak. Mendiak. Daude, Pinuak. baita ere, Euskaldunak. epa. Osondo. Itzala egiten dio edozeini. Zuaitzak. Ibai Ixone. Pagoak. Konkretura ja, joan da. Eider, Joritz. Aritza. Urtzi ban, hirugarren arrastoa. Ez da erregina, ez da zaldia. Oso arrastona. Bai. Dakien arentzat mintzat. Dorrea. Dorrea. Oso ondo, Dakien Urtzi. arentzat. Vale. Xake taulatik 80 puntu zuentzat. Oso ondo. Bai. Ez dakit Nik ere xakien. xakean, ez. Badakizuie, Urtzi ban? Bai. Arantzetako bat nire bizitzan hori da. Ez dakitxela xakiera. Nire kasuan larriagoa, ze joan izen ikastaro batera. Ez Ez dakizu. dakit. Bueno, Ibai Ixone badakizuie? Bai. hori jo? Ez. Ez zerrak. Ondo, bale. Bigarren erronda, Ibai Ixone, lehenengo arrastoak dio, zeuek erantzuten lehenak, telesail askotan agertu da. Ramon Agirre. Eider Joritz. Elena Irureta. Urtzi ban. Orio. Eguzkitako betaurrekoak ez ahaztu. Risto Mejide.
Eider Joritz. Paso bestela. Paso bai, Paso, bai. paso. Urtziban. Ondartza. Ibai Ixone, txirrindularitzan entzungo duzu. Ona haue. Pello Bilbao. Berriz ere. Eider Joritz. Paso, Dakigu. paso. Urtziban. Galduta denak ere. Honekin bai, Toko. Du abizena. Ez? Doraemon. Doraemon... Eider Joritz. Ideik ez. Urtziban. Helikopteroa. Toko. Hobeto egin zitekeen oso ondo. Hori bai! 70 puntu zuentzat. Txirrindularitza probetan eta kamerak. Vale. Siesta, horren laguntzaz. Bai, oso ondo. Bai. Bakizu itxan, helikopterua? Ez dakit egiten. Ez dakizu. Azuna, berandu jabetu. Ure bai. Bai, Venga, gero bai. venga. Entzune, ardo kopa bat kopara botatzen, Erre? Entzun denak, mesedez bilo. Ondo. Egiten dut oso gaku, zenditzen dut. Eider Joritz. Segizue jolasea, mesedez. Hirugarren taula, lehenengo arrastoak dio, Pleistozenoan ezagutu zuten. Zuek bai? Ez. Paso. Urtziban, Meteoritoa. Ibai Ixone, Mamuta. bigarren arrastoa, basamortuan ez dago halakorik. Izotza. Bero, bueno. Urtziban, Itxasoa. Ibai Ixone, Bai, nola da? Planktona. ez. Eider Joritz, Oso gertu zirku lehen, ederra antolatzen dute. Urbiltzabiltzie, Bai. Izebergak. Urtziban, Glaziarra. glaziarra. Oso ondo. Haze puntu sorta hauek, Ea, 80 puntu errebotean arrantzatuta. Zoragarri. Lehen onak ziren eta orain hobetzen gainera. Inintziok azer moduz? Oin artean ongi. Ba, segi ezagun hortan. Urtziban, hartu lekua mesedez. Ibai, Ixone, bestaldean zuek. Zuei ere puntuak komeni baitzezkizuen, oski. Ia ba, begiratu ondo, Demora. Etxea. Zirkua. Karpa. Gu. Eskola. Unibertsitatie. Ez da, ez? Pisue. Ez. Baserrize. Ez? Teiatue. Bai, Ixone, venga, zer da? Segi, aukera botatzen. Lehiakideek. Ez. Seinalau. Paso. Rengoa. Jan. Aloa. Plaplai. Ixone, Empanau. basaiz. Ez, lehen. Zer zuzera Kroketa. zuten? Vale, Kroketa, oso ondo. venga. Ia. Zigortu. Bai, baina zeitzu dira. Agindu. Umeak, eza gurasoak... Gurasoak umeari bronka botatzen. Umea, Umea zigortzen oso ondo. zigortzen. Eta, Karratu bat. etxea, eraikin. Bai, etxea bai. Eraikin bat, venga. Eraikin bat. Zu. Urtzi. Gu. Eh, Bikotea. Agindu. Agindu. Udaletxea. Agintaria, alkatea, udaletxea. Herriko etxea, ezkara iritsi, etxe bat bai. Eta urtzi ez daukagu alkate plantarik? Aurrera goa, kaso? Hori da. Ikusiko dugu. Bi kontzepturekin, 40 puntua haupazuek. Ondo, Ibai, Ixone, miluzera gorputza astintzera etorri baizarete zuek. Bai, ez da? Bai. Hartu lekua, eta dantza pixka bat egiteko aukerari badugun. Eider Joritz. Asmatzeko gogoz, Eider. Venga, goazen. Ba hori jo, lehenbiziko puntu batzuk. Nahi duzenean. Karratu, etxea. Bai? Etxe bat. Eskola. Baserria. Bai, oso ondo. Baserri bat. Zua. Eta zer da? Pospolua. Bikain? Hirugarrena? Futbola. Futbola. Bai?
Arbitroa, falta, penalti. Arbitroa eta... Jokalaria, futbolen jolazten. Bai, eta nolakoa da? Arbitroa gola sartzen. Osea, gola sartzen esaten. Arbitroa eta futbolari, nolakoa futbolaria? Ea bikote? Aurrelaria. Nolakoa da? Egin? Hori, nolakoa da? Arroa. Oso ondo, Bai, venga, bale. Dena nahi genuen eta... Ondo. Jone, arratu gabe, Ez que ez dut irakurri ondo. Lasai, lasai. Irurogeina puntu bitalen txanopa. Bai. Eta ez da dena ere irakurri ondo, dena adierazi alizateko. Madeirakoa da. Madeirakoa? Bai. Cristiano Ronaldo. Bai. Oso arroa, bera ere. Dinot, ez, Madeirakoa da. Baita, Madeirakoa. Nire boligrafue, bai. Bai, ekarri nien oporretatik Madeirako boligrafoa txalo bero bat mereziu. Beitu Madeira. Eta historia dauka. Bai, erostera joan izen eta esan nuen, boligrafo bat eta hementxe eta, hau ez, nahi du zerbait exotikoagoa, ilaskirentza da, eta esan nion, material bereziren bat badaukazu, eta esan zidean, ez un boligrafo de metal de Madeira. Bia dauzka, batera. Eta hori, beste txalo bat, ez? Metal de Madeira. Ba, Oso gana, metal eta Madeira. Urria balizu da honek. Biak batera. Ondo. Eider hori, zuek ondo? Bai. Imintzio batzuk? Venga. Venga, ba, hartu lekua. Urtzi bat bestaldean. Eta puntuak behar ditugu material guztietakoak, Metal, Madeira... Denbores! Guazen? Eta zilanean, mesedez. Pertsona bat, langilea, Oso ona. bidea, errepidea, Begiratu ondo? lurra, Eta? bidea, zorua, itzala, Oso Bai, ondo. hau pazuek. Bigarrena. eraikin bat, labea, kaxa bat, oparia, sorpresa, kaxa, Baina? kutxa, opari bat, Oso bero. dirua, Eta zer da? zakua, Bai, utzi, zer da? kaja fortea, Hor. zea, Piraten altxorra. Demora azkambo, hirugarrena. Hirugarrena. lapurra eta kazetaria, elkarrizketa, galdeketa, lapurra, Ez. zigorra, agindua, mehatxu egiten, argazkilaria, paparatzia, Bale, bat zein da? Esan dugu. bata, kazetaria, Bale. Eta bestea? famosoa, Ez. aktorea, Ez. izlaria, elkarrizketatua, Politikaria. Hartu lekuen. Bai, nire urduritu naiz, demora barruan zen. Bai. Demora barruan zen. Altxorra sartu da. Altxorra sartu da. Gainera, bai, ez da bat zure Egia da, izaerarekin. enaiz horrelakoa, Ez ni. ez Ze da gertatzen ari denbora, zait. bai, ze pasaten da. Mesedez. Bi, 40 puntu! Programa honek aldatu Bai, zaitu. bai. Ez dugu baimenduko hori, Ez. Jarraituko dugu beti Bai. bezain hippie eta puntuak eta... Oso ondo, Hori nahi hori. bai, gustatzen zaigu puntuak banatzie. Eskuzabal jokatzea, zalantzari Zuek gabe. eskuratu, badakizue, finalerako Beharko ditugu. txartela da hemen helburua. Hori da. Urtziban, aurretik nabarmen, eroglifikoekin ia gertatzen den. Lehenengoak dio, denpora, probatu itzazu, berapenak, ez, erbereak, ez, reberak, zer da, ez, zer da, bera, bera ez, zer da, irudia, gezia, Bale, irakurri. gereziak. bale. Geziak, ge, si, R-E erdian, gere, si. Asko, gereziak. Oso ondo. Vale. Eta hori ere ikusi dugu. Oso ondo. Erne. Bigarren eroglifikoa, denpora. Gauza askotarako erabiltzen da. Ban mamua, bambua. Bale. Iban bikain laguntzeko tresnengoen, Ban mamua, baina mamuak mu egiten du. Ban mu, ikusten dugu? Bambua. Oso ondo, laguntza barik bikain. Mamuari beldurri bat ere gabe. Nola egiten du mamuak, Iban? Eta zuek, 1 puntu, oso ondo. Oso ondo! Ibai izan, Pare bat eroglifiko zuentzat be bai. Eta lehenengoak dio, denpora. Zenbat diru irabazi nahi duzu? Bale, nor da? Abait, ez, agertu zen beste egunien. Jarraitu orduen. Zer da? ABB,
Zer markatzen dugu? Bestea, beste, hainbeste. Horren beste... Beste baderantzunan zati. Irakurtzen hasi Al Pacino, al, B, zaina akenduta zain, B, estea akenduta beste. Al beste hainbeste. Upa! Arintxu hau. Bai, geruz askoko eroglifikoa. Guazen, bigarrena denpora. Bere kabuz, sartu da? Kaiola. Bale, kaiola, ja, oso ondo. Bikain. Hau, bai. Oso ondo. Kaio ikusten genuen akenduta kaio. Eta kaio hori doa, la nota da, kaio la da. Oso ondo. Bitik bat asmatuta, kaiolaratu dituzue 50 puntu. Bale. Eider Joritz, dardarka bestien eroglifikoekin edo ez, lasai? Bueno, hortxe. Opa, hori jo. Bikote, lehenengoa denpora. Matematikaren ondoren... Biologia. Bale. Ikusten duguna, bio, lo, eta ogia. Biologia, oso ondo. Joritz, zer? Ez da, gustukoa biologia. Nahiago eroglifiko batzuk? Hoi da. Bai, bigarrena beste guentzat. Denpora, esan zure... Hasi jakurtzen? Bi-a. Bestera batera, venga. Abizena. Bale. Abi, ikusten genituen, zen postura hori, abizen A. Oso ondo? Eider, hori da, zen. Esan da gero. Biak ikusi dugu, puntu zuentzat. Ondo? Eta zazpikiari baino poesiari emango diogu paso orain. Oso ondo, sasoia zan programa honetan poesia purra sartzeko. Zazpikiekin lotura du, aldi berean. Zazpikiak poesia ere bilaka daitezkelako. Hala partekatu du Maite Berriozabalek Twitterren, Elgoibarrera doan trena, 5 minutuko itxaropenarekin doa entzun berri dut megafoniatik. Pena, Bilborantzkoan sartu beharra dudala. Zeder, txiba, mesedez. Hartuko luke hori, beste 5 minutuko itxaropena hartuta. Maite, poeta hutsa zara, segi horretan, eskerrik asko. Esker. Pena! Ze ondo borobilduta Bilbokoan sartu behar naizela itxaropenarik. Dena dela. Abestuko dugu pixka bat? Ise honek abestuko dugu bera bakarrik? 1, 2, eta 3. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure onda. Wow, sekulakoa! Eta uste dut, honen bestez, bukatu ditu dalanik abeslari lanak, ja? Lehiaki den lana aurrerantzean apuntatu ondo, etorri aurretik ikasi abestia. Oso ondo. Urtziban urrengoan zuek akaso. Ez dakit ba. Ez dut uste. Bueno, eskua askatzen bai, hausia lehenbizikoa, zuen esaldia. Kale jiran dantzatu duzu, dio enuntziatuak. Aurrera. Ze koloretakoak dira, porrotxen begiak. Berdea eta horia, urdina eta berdea, urdina eta horia, gorria eta morea. Urdina eta horia. Urdina eta horia. Tomat ordu. Apa, porrotx. Porrotx. Berari begira, Bigarrena. Eta entzun arretaz. Baina fabriketan Nork egin berri du Alaitz eta Maiderren kantuaren bertsioa, Akaina Akaik, Miruak, Thatchersek edo Merina Grisek? Akaina Akaik. Akaina Akaik? Hiperpop estiloan. Beste fabrika batzutara eraman gaitu honek. Bueno, eta ari gara, pixanak azaldi argitzen, aurrera. Munduko eraikinik altuenak 828 metro ditu. Eta zenbat pisu? 202, 128, 128, edo 163. Solairu alegia. 202. 202? Ez, zerrebotean. 163. 163. Guau, ze vertigo, Bai. Ez tizabalduko lehizuek ez da? Ba, ez bada. Kristala garbitzen ez da zior. Ibai, Ixone? Aurrera ingo dugu. Zenbateko aforoa du Metropolitan Opera House antzokiak? 2000, 2006, 2008, 2000, 2008. 2008. Guau, zareto, Matu, bai. Izela 1000 lagun. Sold out egin behar da hor, Guau.
Pizkanak ari gara argitzen. Urtziban aurrera. Soldautegin, bakoitza 5 euro emonda? Ze ondo, ze poza. Aurrera iko dugu. Hauetako zein da ibilbegi taldeko ahotsa? Bihar kantatu ezin gaukatu nauzu, zara naiz gara. Bainatik soilik izara, gaukatu nauzu, orain bat gara. Ahots, zoragarria bide batez. Bainat, Igera Biderena, Jokin Pinatxorena, Austin Alkatena edo Ibai Osinagarena. Ibai Osinaga. Ibai Osinaga. Bai, horixe. Eta Ibai. Letra zuentzat, kale jiran dantzatu duzu. Gogon izan enuntziatua. Abesti batean. Zatitxo bat. Askatu egin nahi duzu? Ba, aurrera eta entzun. Begitara, begira, lekuz kanpo gaudela ezaibuzu. Galderak dio, ze urtetan desegin zen Bendeta musika taldea? 2016an, 2017an, 2018an edo 2019an? 18an? 18an? Begitara begira. Guau! Ene batzuk. Venga, ikusten da. Laguntzatxo bat, kalian gora, kalian bera abestiaren zati bada. Hemen gordeta duguna. Askatu nahi? Saiatuko. Ia ba. Haudek umoria kontsolatzeko euskaldun jendia. Zuzena da? Berto! Haudek umoria! Komodina! Oso! Kontsolatzeko euskaldun jendia! Bale, Ibai, Ixone, bigarren eskua. Zegoena izango da? Esku hau, ia eskuratzen duzuen komodina. Arratsalde honetan, kantuaren esaldi bat. Nola jarraitzen du abestiak? Zure alboan nagoenean, elkarrekin gaudenean, lagunekin nagoenean, kalean gaudenean. Elkarrekin gaudenean. Dena ongi, elkarrekin gaudenean. Elkarrekin gaudenean. Te batzuk elkarrekin hor? Oso ondo. Bigarren galdera. Zenbateko luzera du Bizkaia? Zubiak 86 metro, 88 metro, 140 metro, 160 metro. 88. 88, errebotea. 140. Errebotea. 160. 160, altu eda, oso ondo. Ez dugu askatuko, Urtziban. Bale, ba, jarraitu egingo dugu, Ibai Ixone, eta galderak dino. Akordoian hijotzen do. Apa Ixone! Horeta maior, orejarekin Entzungo! Zer menor eta zer mayor? Do eta do eta re, sol eta do, si eta re. Do menor eta do mayor. Bai Ixone! Batzeteak. Do menor eta do mayor. Segurako iraultza azten ari zara hemen, Ixone? Oso ondo. Askatuko dugu? Jarraitu egingo dugu. Nola esaten da, zikina, larrabetzun, zikinero, saskela, trakesa, garbi beza. Trakesa. Errebotea. Zikinero. Errebotea, Urtziban. Garbi beza. Saskela. Zantziteken, Agupe bai bermion, Ba, ez dugu askatuko, asmatu egin berdalako horretarako, eta galderak dino, Ibai Ixone, nongoa da Amandarri, triatloi taldea. Deba, Mutriku, Ondarroa, Lekeitio. Erantzun bat. Deba. Errebotea. Ondarru. Ez, errebotea. Mutriku. Lekeitioko ba. Ibai Ixone, ba beste galdera bat. Eskuak ez du lotuta.
nork kolaboratu zuen La Modaren kantu honetan. Mikel Erantzun, Alesu Bago, Gorka Urbizu, Xabi Solano. Xabi Solano? Solano? Ez. Gorka Urbizu. Gorka Urbizu, bai. Eider Joritz, sekulako aukera. Bai. Kaskatzeko. Taupadetan dut, bihotza, dirua galtzetan. Bai? Bai! Komodina galtzetan zuez. Oso ondo! Taupadetan dut bihotza, dirua galtzetan, ederto? Beste esku bat, eta beste komodin bat lortzeko aukera orain, Eider Joritz, beste bat nahi, ez da aukeran? Oski. Balego? Bada. Hau zuen esaldia. Xabier Letek kantatua. Erne? Kontzientzian lasai dutenak agurtzen dituta bildu bitartean. Nola du izena Lide Hernando Gaziberri duen bakarkako proiektuak? Bale, Lide, Lier edo Bele? Lier. Lier? Hori aurrekoa da. Ergotea? Bele? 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 Oso ondo. Ondo. Ikain. Agertu da? Aurrera aurrera. Nola jarraitzen du Naixanen kantuak? Pozik bizi izan naizelako. Eta beste abesari bat. Zuzen alda, baina zer da, hau beste, txalo bat. Oso ondo! Joritz, hainbeste urte elkarrekin eta abeslari alor hori ezen honet zautzen, Bere txundituta. Bai. Oso ondo. Erreparatu esaldiari bada ezpada, askatu nahi duzue? Ez. Ja ba, aurrera. Kostaldeko zenbat herri ditu Gipuzkoak? 5, 9, 12 edo 15? Bi hori otar. Mabi. Mabi? Rebotea. Bederatzi? Bederatzi? Ondo. Te. Xabier Letek kantatua, Gehiago da. Habaneran dago. Aurrera ingo dugu. Ze urtetan jaio zen Ibon Gaztainazpi kazetaria, 1975an, 1977an, 1981an edo 1981an. 1977. 1977? Aupa, Gaztainazpi. Zen. Hori jo. Eta askatzeko mogun. Bai, ze ondo. Eta askatu gainera. Karta bat idatziko dut, norbaitek erantzun dezan. Xabier Letek esana? Aupa, zue! Oso ondo! Bigarren komodina, Eider Joritz. Iupa, alde hori baliogarria izan daiteke? Iaz debertatzen den, markagailuak momentuz 610 puntu, Urtzik eta Ibanek. Eta komodina, Ibai Ixone 230, 280, Eider Joritz eta 2 komodin. Iupa, zein da zuzena? 11 kontzeptu eskaini guk, 8 zuzenak dira eta 3 ez. Urtziban, zuzenak, asmatu behar. Lehenengo, errondan, musika klasikoko kontzeptuak eskatuko ditugu. Adagio, pizzicato, donario, allegretto, tagliamento, allegro, motete, bel canto, esfinzione, intermezzo, atonal. Adagio. Oso ondo. Motel, alegia. Ibai Ixone. Allegro. Oso ondo. Beste aldera, bizi. Hau. Eider Joritz. Pizzikato. Pizzicato. Oso ondo. Arizko instrumentuei atximurra egitea. Urtziban. Intermezzo. Intermezzo. Musika lan arin eta laburra. Oso ondo. Ibai Ixone. Tagliamento. Tagliamento. Italiako iparrekialdeko ibai baten izena da hori. Errondatik kanpo, geratuko zarete. Eta Eider Joritz. Allegretto. Allegretto. Oso ondo. Tempo bizia hau ere. Mozart.
1 euro. Urtziban. Belkanto. Kanturako Oso ondo. ahots teknika bat hau. Eider Rioritz. Atonal. Atonal. Oso ondo. Musikako sistema mota bada, atonala. Komodina. Urtzite Iban, komodina, Komodino. eskatu. Dagoen erantzun zuzen bakarra eskuratu zeuek, motete, Motete. eta 150 puntu. Erdi Aroko, errenazimenduko musika polifonikoa, 150 puntu. Bikain. Ba, puntu aldetik hortxe jarraitzen du leia, Ibai Isone, Eider Rioritz ez dauen artien, komodin horiek oraindik, balantza erabatera edo bestera, bota dezakete, baina Ibai Isone ez dago zer galdute. Guazen, bigarren errondan, Txileko eskualdeak nahi ditugu. Maracay, Antofagasta, Maule, Monza, Arica eta Parinacota, Biobío, Atacama, Nayara, Araucanía, Los Lagos eta Magallanes. Txilen zer? Los Lagos. Los Lagos. Puerto Montt, hiriburu duena. Eider Rioritz. Monza. Monza. Italian. Errondatik kanpo, naiz eta komodina izan, arriskatu dugu, Urtziban. Magallanes. Magallanes. Hegoaldeko muturrean. Ibai Isone. Araucanía. Temuco, hiriburu duena, oso ondo. Oso ondo. Urtziban. Antofagasta. Iparraldean. Isabela Ianderen irakurleak honedanak. Badakite, zeri buruz ari diran. Ibai Isone. Maule. Oso Herrian ondo. bai, Txilen ere bai, oso ondo. Urtziban. Arica eta Parinakota. Zerurekin mugan. Ibai Isone. Bi akats. Bi zuzen. Biobío. Hau pasu, Mauleren mugakide hau. Atacama. Oso ondo. Bai, horixe, hau da, hau. Beste 150 puntu zuentzat. Ibai Isone oso ondo jokatuta, baina bestaldean egon daukera, ez dut eutxik egin. Eta hortxe jarraituko dugu, lehia horretan, Eider Rioritz komodinak erabili. Bai. Laborategiko tresnak, nahi ditugu hirugarren erronda honetan. Aukerak. Matratze aforatua, prezipitatu ontzia, pipeta, destilazio matrazea, probeta, dekantazio inbutua, kuria, pintzak, tifoa, onila, transfugodia. Probeta. Volumenak neurtzeko. Urtzite Iban. Pipeta. Volumen txikiak neurtzeko. Ibai Isone. Prezipitatu ontzia. Prezipitatu ontzia. Zura zilindrikokoa, oso ondo. Eider Rioritz. Dekantazio inbutua. Dekantazio inbutua. Oso ondo, Likido hiru banatzeko. taldeak. Bai. Destilazio matrazea. Utxik egin gabe jarraitzen Bai. dugu, Ibai Isone. Matrasea foratua. Disoluzioak prestatzeko beirazko kaskoa, oso ondo. Eider Rioritz, komodina. Erabiliko dugu errondan jarraitzeko daintzat. Komodinaren truke erantzun zuzen bat. Pintzak. Betiko Aukera pintzak. errematatzeko, Urtzi eta Iban. Transfugodia. Transfugodia. Ez da. Trampatxoa Zuzena? izan da hori, transfuga alderdi politiko batetik bestera aldatzen duena baita. Ibai, Isone, aukera daukazue, asmatuta aurrera egiteko. Ibai, Isone horretarako, dagoen aukera ona, zein den asmatu? Beharko duzue. Ibai, Isone, miluzen aurrera egin ala ez, erantzun honek erabakiko du. Venga. Tifoa. Tifoa. Zuzena da.
Tifoa kirol taldeen zalek osatutako mosaikoa da. Eider Joritz. Komodina. Komodina. Erabiliko dugu. Azken galdera, zuzena, trukean. Eta 150 puntu horiek, onila. Onila edo enbutua, oso ondo. 150 puntu zuentzat. Ze urduritasun. Honela geratu dira markagailuak, 910 puntu. Urtzik eta Ibanek. Ibai Ixone 220, Nare 120, Eiderrek eta Joritzek. Hauxe baita miluze, Ibai eta Ixone aurreko saioan azken unean aurrera, gaur azken unean etxera, baina horrek esan nahi du azken unera arte lanak fina egin ditugula. Zuek pozik? Oso. Geixiago nahi aukeran. Bai, mebo. Pentsatu beharko dugu, Ibai, sofa berria finantzatzeko beste moduren bat edo. Barrio ditzen badozko zue behiak penporta. Bueno, egia esan, Ixone, ondo legoke, aipatu bezala, irautza bat hasi duzu. Miluzeko lehiakik hemendik aurrera, abestu egingo dute, dantzatu egingo dute. Zuei esker. Ibai Ixone hau patzuek, eskerrik asko. Final aurreko eta Miluzen, Urtzi eta Iban, Eider eta Joritz. Aipamen berezia, Oriotarrei gaur iritsi eta aurrera egitea lortu dugu. Pozik ez da? Bai, oso pozik. Horrendik ere zentzumen guztiak ondo aktibatuta, eta Erne, sokatiran hori behar izaten data, gaur iritsi, solan gertatzen da, atzetik zuek sailkatu, beraz, lehenbizikoak zuek izango zarete erantzuten, Bizkor, Ozen eta Argi. Bai, bikote? Bai. Badenek ere hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Ilargiarekin batera, ze ikur du Malasiako banderak? Izarra. Zuzen, ze kolore lotu ohi da zorte txarrarekin antzerkian? Horia. Kain, ze animalia mota aztertzen du iktiologiak? Ugaztunak. Arrainak, ze bitxi eratzen da ostren barruan? Moruskua. Perlak, nola esaten zitzaion erromatar garaian klase aberatzen landako etxeari? Idaik ez. Bila, zein hirik du zati bat Europan eta beste Asian? Mosku. Istanbulek, zein kiroletan aritzen zen 2022 urtera arte Lara Arruabarrena Tolosarra? Eskubaloia. Tenisean, ze herritan sortu zen dupla musika taldea? Gasteizen. Agurainen, urtarrileko zein egunetan da San Sebastian eguna? 20 tamborra da. 20an, zuzen, 500 eta zenbat metroko garaiera du Jaizkibel mendiak? 70. 500 eta 55 metro, zein hilabeteri esaten zaio Gorotzila Zuberoan? Kainari. Azaroari, zein da Lizarrako dantzarik ezagunena? Arrainantza. Zuzen, nor da Meninak Margolanaren autorea? Velázquez. Zuzen, Bizkaiko zein herritan du Gerediaga elkarteak bere egoitza nagusia? Durangon. Zuzen, zein da Izearen Orrazia eskulturaren autorea? Orteiza. Txillida, ze pelikularekin jaso zuen zilarrezko hartza saria Sofia Otero aktoreak? Paso. 20.000 especies de abejas, ze koloreekin hotzen da feminismoa? Iritsi da. Iritsi da. Erantzun feministarekin Eider iritsi gara, baina iritsi da marratxu, Joritz? Eider ze moduz? Ondo. Ondo. Hau gimnasioan egoti moduen, Taupadaka, saltopera. Bai. Bueno, Eider Joritz, ze moduzko balantzie? Lehenengo eguna Miluzen? Ondo. Ondo. Bale, urrengoen indartxu bai, ez da? Hoi da. Zegoen zaino hongo, Ba, bikote. Eskerrik asko, bikote. Urtzi eta Iban. Iban eta Urtzi. Berriz ere, Miluzeko finalera helduta. Aurrekoan, urrezko galderen faltan, hamaikakoa bikain osatu bai genuen. Koska batera biltza, etengabe gerturatu eta gerturatu. Eta gerturatzen ari garen horretan, zakua gora eta gora. Etengabian gaur. Jokoan ditugu, 32.000 euro! Eta emozio hori eutxita, Bilboko Urretxindorra ikastola! Ikaragarria! Urtziban, bikain, zuentzat, orain arte lortutako guztia kontuan izan da, baina gehiago nahi dugu. Bueno, sí. 32.000 euro hoiek nahi ditugu. Sorte honon, bikote, gaur, 11koan, futbolariak agertuko dira. Liga profesionaletan 10 zenbakia soinean dutela jokatu dute. Denbora. Jesus Mari Zamora. Carlo Ancelotti.
Erling Haaland. Neymar. Mario Kempes. Beckenbauer. Iker Muniain. Koulibaly. Kevin De Bruyne. Eusebio da Silva. Patxi Puñal. Egiaztatu egingo dugu, 10 zenbakia soinean izan dute 5 akatxo. Egiaztatzen ari gara berriro, 3 akatx, hobeto dugu zer. Bakarra, Urtziban. Egiaztatze gehiago ez dago. Taulan, akats bakarra daukagu. 14 segundo. Hogeita 12.000 euro. Denbora. Urtziban, ze moduz? Hola. 11koa, jarrita, urrezko galdera. 11 jokalari hauetatik, ezkerrak dira 2, denbora. Bo segundo. Zemuz, futbol kontuetan? Orokorrean nahiko txukun, baina batzuk zarrak eta beste batzuk berri egiak, akaso. Eta jarraituta be, galdera oso zehatza da. 10 zenbakia izan duten soinean galdetzen ari gara, Jesus Mari Zamorak eta Antxelotik izan dute? Zamorak, ez zuen beste dortxalik erabili, eta Carlo Ancelotti lan taldean 10 zenbakiarenekin aritu zuen beste. Neymar, Mario Kempes, zuzena da? Neymar, Brasilgo 10 alegia, eta Mario Kempes, Argentinarra, Valentzian 10rekin aritu zen. Haalandi, ez diegu 10, jantzi, Beckenbauerri bez, zuzena da? Ondo, Haalandek 9 erabili izan du askotan, Beckenbauerren kasuan 5 izan da osoikoa. Iker Muniain. 10, Bizkarrean? Ondo, 2016a geroztik, Atletikeko 10 da bera. Eusebio da Silva, bai? Mito Portugaldarra, eta 10 atzean zuela, Alexia amaitu zuen ibilbidea. Ez ezko ere muoragoaz 2 jokalari ditugu. Kevin De Bruyne, euren artean? Taldeko 17 da, Manchester Cityn, sondo. Aldatu egin didazue Patxi Puñal lekutik? Ez diegu, Osasunako kapitain. Haundiari, 10 jantzi. Zuzena da? Patxi Puñal Osasunarekin partida gehien jokatu dituen futbolariak, 10 zenbakia izan zuen ohikoena, eta Koulibaly bestetik, Napolin 26 izan da, Senegalekin 3, 10 ez,
Kuribali, ere egokian zegoen, Patxi Puñalol. Zan aldatu beharrekoa. Ondo, alere, Urtziban, bikainari zarete. 11 jokalari hauetatik, urrezko galderan galdetu dugu. Eskerrak, eskertierrak, zeintzuk diren. 225 euro eskuratuta. Urrezko galderaren erantzuna zuzen jarrita, 1000 euro, Urtziban, zuentzat. Beckenbauer, Franz Beckenbauer, Alemaniako jokalari mitikoa. Eskerra zen? Kempes eta Jalan, eskerra? Lastima, baina beste 225 euro eskuratu ditugu gaur, Urtziban. Esker eskuin primera moldatzen zarete, eta 10eko zuentzat miluzen gainera. Ze ondo egiten dute gane aldaketak. Bai, ez. Artista hutsak. Oso ondo hartuta dute guztia, zuek, etxien, segi, jolasten, gurekin. Eskerrik asko!